Hau da gure robota, eta Legok EV3 robota eguneratzea ilagaten hasi danez, aurten Spike robotak erabiltzen hasi ga, eta diseinuaz hasi ginenin gure helburutako bat zan robotak horekin mantentzeko gaitasun eukitzi. Orduan, horretako egin duen aldanik eta simetrikuena egin, eta bebai ipinitzegun bi pieza mugikor nahiko txikisek bebai horeki mantentzen laguntzeko. Gero beste helburu bat eukigune izen da, robota kuboformizet eukitzi, eta hau da hormi referentziatzat hartute zuzen jurnalizetako. Eta azkenik kontutan hartugun puntu izen da, ipintxotzegun osagaixek erretzak izeti ipintxekotak entzeko honetan denporiz galtzeko. Danoga oso gogotzu da gainera bakigu talde lanin bierra asko inbigulen, eta orduan danok hasieratik hasi ginen bierrin da bakotxak beran partik elegitzen, da bakotxak ze parten biban. Da bakigu talde lanin itxen bagu danok ondo urtengo gule, da danok posi gabiz. Da bakigu martxoan lau urbil dagoela danok gabiz oso gogotzu da nahi txeko. Hemen Berakruz ikastolan daukeu, HH-tik DBH-eraino robotikako plan bat daukeu ginde. Azken baten da ikaslik asti ikutzen ez, programazioen mundue, agindu bat ipintzuzunin zean reakzionetan den robot batek, eta hor plan bat daukeu ja itxitxe ez. Eta erabaki gendun ondala 6 urte CESLAGO ligen parte hartzi, oso proiektu kompletu dalako ez, eta etorkizun baten lan baten hasten dizenin, holako proiektu baten aurren topau aldi, eta horrek gaitasun da trebetasun asko hasten di lantzen. Eta guk emotetzen gomendizu gure ikaslei da animeta ez, proiektu honetan parte hartzaz, borondatezku da. Esperientzi bakarra dela, disfrutau alda biena, eta taldia errespetatzie. Azkenin danon lana dela, eta danok bakotxa beran partetik ipinizkero itzesko lana aldalain. Superpower erronki da energixean buruz, eta gu oinarritxuga energixa galeran, zehazki aluminixo fundizioietan laba mantentzaitan galtzen den energixan, eta horretako diseinagu pantalla bat engozkule barruko temperaturi eta irudixe emon zentzorien bidez. Eta horretako prototipo modun gabiz Arduino bat programetan fizikoki pieza eta kablikin eta ordenagailun programi, eta Arduino honek erakutziko esku zentzorik zelan funtzionaukoen. Espero gu gure gelakirikin eta egunon bat paseti, eta gune da bebai gure proiektu defendidu jurauan aurrin gogodanaz, eta espero gure egun azte zenbat izeti.